Hemen gaur aurkezten dugu liburua, Jesusen Eskola Lagunak, izenburua berak pista ematen duen bezala, Koetzek aurretik ateratako Jesusen haurtzaroaren jarraipena da. Jesusen haurtzaroa ere, euskeraz argitaratu zen, Metokek argitaratu zuen, nik egin nuen itzulpena ere. Eta jarraipen atera zenean, Ramon erekin harremanetan jarri zen berriro, eta esan zidan, jarraipena euskeratzeko aukera bat zegoela, eta animatu nintzen. Nik esango nuke, aldaketa nolabait Jesusen Eskola Lagunak jarraipen lineala da, esango genuke. Hau da, Jesusen haurtzaroa bukatzen da leku jakin batean, familiako kideak David, Aurra, Ines eta Simon iesean doazela, eta Jesusen Eskola Lagunaken hasiera da nolabait iesaldi horren jarraipena. Iesaldi horretatik iristen dira beste leku batera, Estrellara izeneko herri batera, eta Estrella nolabait, saiatzen dira beren bidea egiten. Lehenbizi baserri batean laborari hartzen dituzte, eta hor bolada bat ematen dute, 3 ahizpa dira baserri horretako jabeak, eta harreman egiten ditu ere 3 ahizpa horiekin. David Aurra kasu honetan, aur berezi hori lehenengo zatitik berezitasun desiente zituen aur horrek ere 3 ahizpaien atentzioa deitzen du, eta lagundu egiten diete Simoni eta Inesi, eta ordaindu egiten dizkiote ikasketak. Eta berezitasuna hemen ere badago ze aurrekoan bezala, nolabait aurka jartzen dira aurraren ikuspegia eta helduena, ez? Aurraren ikuspegia eta helduena ezberdina da. Badago horre bukaera aldera, nobelaren bukaera klabe bat ematen da, izan ere lehenengo zatian, ezakite irakurri zuten, baina lehenengo zatian ez da zehazten nondik datozen Simon, David eta Ines bera, ez da zehazten. Badirudi nunbaitetik iesi datozela, aipatzen den bakarra nolait kanpaleku bat, itxasontzi bat, hortik iristen direla leku berri batera, horreko kasuan Nobillara, gazteleraz hitz egiten duten leku batera, eta beraz pertsonai nagusientzat arrotza den hizkuntza bat eta arrotza den leku bat. Eta zehaztasunik ematen ez den arren, bigarren honetan bai badago momentu bat aipatzen dena nolabait haurtzaroan edo aurrak direnean zuzen ere iesi etorritako jende horrek ahaztu egiten duela normalean nondik datorren eta bizitza berrirako nolabait halako ezabatze prozesu bat egin behar duela, ahaztu ordura arte diren guztia eta zerotik hasi, baina badirudi Davidek nonbait baduela edo izan dezakela iragan hori gogoratzeko ahalmena. Eta horregatik Estrellan izaten dituen irakasle horiek omen dakite edo susmoa dute David zerbait berezi izan daitekeela. Gaitasun hori izan dezakelako, normalean bestek ez duten gaitasun hori. Urrutiko leku horretatik datozenak normalean azpe egiten dute iragana eta ohitu egin behar dira, egokitu egin behar dira lur arrotz horretara. Daviden kasuan badago, bai lehengo novelan eta hontan, halako borroka bat ez du ohitu nahi, ez du leku berrira egokitu nahi, lehengoarekin gogoratzen da, badirudi lehengoarekin lotura handiagoa duela, eta horrek pixkat berezi egiten du. Beste berezitasun bat irakasleak aipatu ditut, irakasleekin ere badago, joko izenak berak, irakasle batek David apuntatzen dute dantza akademia batean, eta hemen ere badago gauza xelebre bat. Izan ere, dantza akademia horretan matematika ere erakusten omen dute, baina matematika erakusten dute dantzaren bidez. Ez dute erakusten nolabait ohiko eran, eskoletan ikasten den ohiko eran, baizik eta dantza eginez, eta irakaslearen ustez izarrak deituz ikasten dute matematika. Zer gertatzen da, David eta Inesentzat, guraso ordaintzat, nahiko zaila egiten zaila sinezten metodori. Baina, eskola horretako irakasleak
irakasle nagusia zuzendariak Juan Sebastian du izena, eta bueno, Baji egindako omenaldi bada. Emakumezko irakasleak importante denak Magdalena daka izena. Eta gero badago, ez da musika, dantza barkatu, dantza eskolako ezer ez da, baina dantza eskola dago museo batean, eta museoko atezaina edo Dimitri izeneko pertsonai bada, eta Dimitri honek garrantzi oso handia hartzen du novela. Novela nolabait hasieran hildo horretatik doa, iristen dira, baserrian lan egiten dute, hirira edo herrira aldatzen dira Davidek eskolak hasten dituenean, eta gero badago, gehi ez dut argituko, baina badago krimen bat novelaren erditik aurrera gertatzen dena, eta krimen horrek nolabait beste koska bat ematen dio novelari. Aldatu egiten du novelaren norabidea, berriro ere aurreko novelan bezala, Koetzek nik uste Koetzeren asmoa dela nolabait jakintzat ematen ditugun gauzak edo konbentzio bezala ja onartuta ditugun gauzak hankaz gora jartzea, eta kasu honetan krimen horren ondotik badago justiziarekin pasadizo bat, eta justiziarekin emandako pasadizo horretan beste omenaldi bat dago nahiko garbia Dostoievskiren krimen eta zigorrari, eta ez da kasualidadea, ze bueno, Koetzek berak orain urte desente idatzi zuen El Maestro de San Petersburgo, hain zuzen ere Dostoievskiren bizitzari buruzko novela bat, Dostoievski eta bere semearen arteko harremanari buruzko novela bat, beraz nahiko ondo ezagutzen du bai idazlea, bai idazlearen obra. Eta Dimitri horrek, ez da kasualidad ere Dimitri gaitzea, Karamazov anaietako baten izena okitzea, hain zuzen ere Dimitri honek krimenarekin lotuta dagoen Dimitri honek ero, bueno, epailearen aurrean gauzak hankaz gora jarriko ditu, ez? Eta, bueno, oso interesante iruditzen zait, ba, bueno, nola zalantzan jartzen duen norbaitek krimen bat egiten duenean nork duen legitimidadea krimen hori nolabait ariketa matiko baten bidez kartzel hortetan bihurtzeko edo zein izan daiteke krimen baten ordaina, biktima nola asetu daiteken hildako ez bada berpiztuko, eta badaude galdera asko krimen horren inguruan, nik uste nahiko orokor edo unibertsalak, oso aurreko liburuan bezala estilo argi eta zuzenean idatziak, eta behar bada deigarriena, eta niretzat bai itzultzaile irakurraldetik deigarriena izan dena da, lehenbiziko lana bukatuta gero Jesusen Haurtzaroa jarraipena bazetorrela jakin nuenean, nik uste nuen jarraipenean denbora salto handiago bat izango zela. Jesusen Haurtzarotik Jesusen eskola egunak jokatuko zela, aurraia, nerabe edo 18, 19, 20 urte zituenean. Baina esan bezala jarraipena da, lineala da, orduan denboran, apenas aurreko novelan 6 urte zituen, hemen 7 betetzen ditu horrak, eta nire zalantza da, zein ote da Koetzeren asmoa. Asmo ote duen, nolabait, planteamenduani eusteko eta denbora laburreko novelak hain jarraipen denboran, hain jarraipen laburreko denborak izan da, noraino heldu nahi duen, ez? Karo, novela bakoitzarekin gutxi gara bera, haur horren bizitzaren urte bat edo inguru abarkatzen badu, heldu nahi badu, 33 emagune Jesusen ispilu hori jarraituta, 33 urten arte, lan handia daka, edo agian behar bada bakarrik zentratu nahi du haur horren haurtzaroan soilik, ez? Eta agian egin zuen bezala beste bere bizitzari buruzko trilogiarekin, udara, gaztet, bueno, primero, juventud, infancia, adolescencia, bakarrik agian nahi duen zentratu gaztaroan eta hor utzi ez, nolabait aurra deneko planteamendu horiek mahai gainean jarri eta horra maitu. Eta beste behar da ezaugarri nabarmen bat, baina aurreko liburuan ere badagona da hori ez, esan dako estiloa. Nik uste Koetze hau, eta nik asko estimatzen dut, idazleengan asko estimatzen dudan gauza bada, eta da nolabait aldatzeko gogoa, edo zerbait ezberdina egiteko gogoa. Nik uste kasu honetan atzetik betiko Koetzeren kezkak badaude, baina nik uste bai estiloan eta bai planteamenduan zerbait ezberdina egin du, ez? Eta
alde horretatik deigarri iruditzen zaizen normalean alderantziz da. Idazle, esango nuke, konsagratuetan berritasunak, vanguardiak eta esperimentuak egiten dira berroa da gehiago gazteagotan, eta gero idazleak kontatzeko moduari dagokionez konbentzionalagoak bihurtzen dira. Eta nik esango nuke Koetzek hemen alderantzezko bidea egin duela, ez? Ja, 77 urteko idazlea da, badu adinean aurrera doa. Eta hala ere, adin horretan egonda erabaki du nolabait zerbait ezberdin egitea, apustu bat egitea, ez? Ondo edo txarra atera, ondo gaizki aterako den, nik uste dut, asmatu duela, eta, gaztelera apur bat denago atera da liburua, eta begiratzen aritu gara, eta kritika onak ere izan ditu. Eta nik uste dut, hori, edonork irakurtzeko novela dela, oso galdera interesgarriak planteatzen dituna, behar bada batzuei irekiegia irudituko zaie, eta nik horti dakat zalantza, ez dakigulako zein den Koetzeren asmoa, noraino luzatu nahi duen hau, jarraitu nahi duen, edo itxi nahi duen nolabait haurtzaro horretan finkatu eta gero horrutzi, alde horretatik egia da galdera asko eta gauza asko airean geratzen direla. Baina nik uste dut, ni irakurle naizen aldetik estimatzen dut ere gauza guztiak ez istea eta irekiak egotea, eta era horretan irakurleari aukera ematea ere berak bere bersio propioa egiteko, ez? Ze azkenan idazleak itxuraz bukatzen ez duen lekuan irakurleari dagokie bukatzea, ez? Naiz eta badakidan badagola irakurlego mota bat, agian ez bada novela isten eta modu garbian, pentsatuko du, hemen bukaena zehaz gabe geratzen da, nik uste dut agian irakurle mota horrek behar bada bukaeran mikatz pixkat izan dezakela, baina nik uste dut orokorrean irakurleak atsegin badu idazlearen lan osatzea, eta nolabait idazleak idatzitakoatik bere ondorioak eta bere teoria propioak ateratzen nik uste irakurle horrek gozatuko duela. Garaia, gizonak Koetzek zehazten du, pistak ematen ditu? Gaur egun da, ez du zehazten urtea, baina esanet inguruan dauden gauzen gatik, eta tresneria, kotxeak, telefonoak, gaur egun da naiz eta egia da, ez dagoen teknologiaren presentzia handirik, eta agertzen diren herriak, ez genuke esango modernoak direnik, baina bai gaur egungoa. Behar bada, modernoa baino da landa munduan gertatzen da, ez? Baserri batean daude, ez dira oso herri handiak, eta alde horretatik gaur egun da, baina esango genuke, novelan bertan badago momentu bat, krimenaren arira, krimenaren zigorra izan daiteke hori, edo psikiatriko batera joan edo katz meategietara. Eta personajetako bat harrituta geratzen da, nola oraindik bidaltzen dute jendea gatz meategietara, hori oso gauza zarra da, agian herri horretan edo leku horretan oraindik justiziari dagokionez, dazkaten irizpideak agian pixkaz antigualekoagoak dira, baina nik esango nuke gaur egun kokatua dagoela, edo behintzat ez bada 2015 edo 2016, 2000 inguruan edo. Eta gero deigarria da eta badu gaurkotasuna, hain zuzen ere protagonistak etorkinak direlako, errefuxiatua dira. Naiz eta etzaigun hori, inungo momentutan etzaigu beraien iraganari buruz zehaztasunik egiten, baina nik uste hor badago irakurketa bat lehenago da beranduago edo izan gaitezkela nor nahi arrotz, eta orduan gertadak igukela, gaur egun albitegietan zoritxarrez ikusten dugun bezala, gertadak iguke, gutxien espero dugun egunean, egoera horretan egotea, ez? Eta alde horretatik ere novelak badu keinu hori, ez egiten dio keinu hori gaurkotasunari.